Gaurko lehendabiziko elkarrizketan Isabel Pozueta dugu hemen, Altsasuko gurasoetako taldekoa da. Eta, izan ere, urtebete egin du ferietan istiluak gertatu zirela Altsasun, eta hor 8 gazte atxilotu, 6 espetxeratu, eta oraindik 3 espetxean jarraitzen dute. Beraien artean, Adur, zure semea, ez da? Bai. Arratsalde on, Isabel. Arratsalde on, bai. Nola bizi izan duzue urte hau? Urte bat pasatu dela ia konturatu gabe. Dirudi gezurra, baina pasatu da oso azkar eta aldi berean oso poliki gure semeak gartzelan daude. Izan da oso urte latza, oso gogorra. Sufrikario honekin benetan zaila aurrera egitea. Baina, argi dugu jarraitu behar dugula beraiek etxean egon arte eta horrela. Bai. Ez dut aipatu, baina ere, 2 gazte gehiago zuten, baina adin txikikoak. Bai. Oraingo egoera da hori, 3 jarraitzen dutela hor, baina zer gertatu zen, orain dela urte bat, ferietan, pixka bat kokatzeko? Gertatu zena, espero dugu epaiketan argitzea. Bai dakiguna edo entzun duguna, izan da liskarra suertatu zela tabernan, ordu txikietan, Altsasuko ferietan, eta normalean olako gertaeraetan eta hartzen den zehatz-mehatz zer gertatu zen, hasten bagara pixkat pentsatzen gure herrian sortutako olako liskarretan, ideia argi eta garbi ez da hartzen. Baina, liskarra bat gertatu zela eta tartean zeudela bai gazte batzuk eta gazte horien artean gazteak ere zirenak Guardia Zibilak eta beraien neskalagunak. Danak gazteak, danak ordu txikietan, danak suposatzen da egoera, ordu horietan ere badaudela egoerak alkohola tartean eta beste gauzak, baina hori, gazteen arteko liskar bat, edozein herritan gertatzen den modun, askotan gertatzen da, zoritxarrez. Izan ere, lehen aipatu dugu ez, orain, asteburu honetan ere, Durangon eta Eibarren ere horrelako zerbait gertatu da, eta oso ondorio ezberdinak. Durangon, Iruñan, Leitzan, Badajozen, zoritxarrez hori gertatzen da asko, eta ia astebururo. Gure kasuan, guk ere esaten dugu, 2016an, Zoidok esandako senatuan, berak esan zuen 2016an 9.551 uste dut liskarrak gertatu zirela. Estatu Espainolean polizia, Guardia Zibilak eta beste pertsonen artean olako liskarrak. Eta tartean zeudela Guardia Zibilak edo poliziak. 9.000 horien artean bakarrik gurea bihurtu da terrorismoa. Orduan, konparazioa edo egiten badugu, zergaitik gure kasua terrorismoa bihurtuta, eta 9.500 ez, zergaitik. Eta zer dio parte bakoitzak? Partean, badaude parte desberdinak. Lehenengo 2 partetan nun agertzen zen foralen parteak eta Guardia Zibilenak. Hor aipatzen ziren lesioak, eta autoritatearen kontrako delitua. Eta ondoren, hurrengo egunetan azaldu zen edo agertu zen beste parte bat edo beste informea Guardia Zibilena, eta hor aldatu ziren gauzak. Hor aipatzen zen terrorismoaren gaia. Eta hortik, eta COVID-eren salaketarekin, hortik abiatu zen gure sufrikarioa. Baina argi izan behar dugu, gainera hori ere guk hasieratik esan dugu, zergaitik lehenengo 2 informek Guardia Zibilenak eta Polizia Foralenak ez da aipatzen terrorismoaren gaia, aipatzen zen han beraiek azaldu zirenean ikusi zutenak eta zergaitik gero aldatzen da historia. Eta zertan justifikatzen da esateko hori terrorismoa izan zela? Ez dakik gogoratuko duzun, baina gure historia izan zen oso ia amets gaizto bat. Liskarra suertatu zenean, ostiraletik larun batera, larun batean bertan, Altsasun, egoera hortan edo istilu horietan atxilotu zituzten 2 gazte.
Orduan, larun batean konbokatu zen manifestazio bat Altsasun. Ja larun batean Guardia Zibilak azaldu ziren Altsasun eta izan zen indar erakustaldi izugarrik. Jendeak geratu zen harrituta. Ez daki zenbat patrol, zenbat etorri ziren esateko hemen gaude eta beraien indarra erakusteko. Hori izan zen larun batean. Igandean Altsasun bazeuden medio desberdinetako kamarak, kazetariak, gu geunden harritutak esaten genuen, baina hau zer da. Eta ja igandetik aurrera hasi ziren sortzen argumentario bat, errelato bat, non aipatzen zen Altsasu herri bat, gerran geunden herri bat zela, Altsasu herri bat banandua zela, elkar bizitza ezinezkoa zela, alde batean zegoela alde unionista eta beste aldean alde abertzalea, errepidea banatzen zuela herria eta gure artean elkarbizitza ezinezkoa zela eta oso gatazkatsua zela. Orduan, hor sortu zuten errelato bat eta kokatu zuten hori izan zen eszenatokia. Gero, hasi ziren baita ere aipatzen nola aldemendik leloarekin eta horren inguruan bazegoela talde bat eta talde horrek egiten zituela ospakizun desberdinak urtean zehar eta horrekin ere lotu zuten aldemendik leloarekin esaten zuten eta erakundeak aspalditik 76ko garaitek edo urtetik lelo hori bat edo berea egin zuela eta orduan esaten zuten etak bat egiten bazuen lelo horrekin hauek ziren etakumeak jarraitzen zuten beraien leloak eta orduan batu zuten eta horregatik lotu zuten esaten zuten liskar hori antolatu, aurretik antolatua zela eta kokatzen zuten argumentario horrekin. Orduan, eszenatokia eta argumentarioa ja zeukaten eta horrela bihurtu zen liskar bat terrorismoa. Eta horrekin jarraitzen dute. Eta herrian danak harritutak. Herrian danak harritutak segun bizi dugun egoera ez da hori. Gure artean baditugu egoera normal bat, herri batean edozein herritan ematen diren egoerak hor gure herrian ere badago. Ikusten dugu adibidez gure udalan badaudela erakunde politiko desberdinetako zinegotziak. Normal bizi dugu eta nik uste dut baita ere Guardia Zibileko kapitan batek esan zuen garaian, esan zuen berak ez zuela ikusten egoera berezirik Altsasun. Beste herrietan ematen zen egoera bera. Baina hala ere horrela gaude. Izan ere aipatu duguna, gau parrandan egonda, ez dakit hor egoera bera, ez dakit ez du ematen oso estrategikoki den zerbait denez, ez dakit. Pentsasazu, hori, eske inorri ezaio sartzen buruan, nola jakin behar duzun, nork ebiliko den, gero adibidez pertsonak horiek ez ziren ezagunak herrian, batek uste dute eramaten zuela injustu aste bat edo bi aste bizitzen herrian, eta bestea hilabete batzuk. Orduan ez ziren gazte ezagunak. Esateko, behira badakigu zeintzuk diren beraien ibilbideak eta larrapatuko dugu hemen egingo diegu. Ez. Eta horrela gaude. Hor zerbait gaizki dagoela edo egoera pixka bat surrealista dela herriak ere ikusten du, ez? Herriak esaten dut, badaukazuela, hor dagoela oso babes handia Euskal Herritik eta ere internazionalki. Surrealista dela guk kontatzen dugunean gertatu zen eta nola gauden jende guztia geratzen da aluzinatzen. Asteburu hontan egon da manifestazio bat, etorri da leku desberdinetako jendeak eta horien artean bazeuden bi pertsonak estatu batuetatik etorriak eta joan dira ideia batekin. Gu estatu batuetan hau baita ere aipatu behar dugu. Gu heldu behar diegu leku desberdinetik hau jendea jakin dezan zer gertatzen ari den estatu espainolean. Herrian denok badakigu
ikusi dugu ze herrian baliogarri izan da egoera hau, zoritzarrez heldu da horrela, ikusteko komunikabideek zenolako errealitateak kapazak diren sortzeko, nola gezurra eta egia nun dagon, eta baita ere bihurtzeko jendarte kritikoa. Altsasun jendeak orain ez du sinesten edo zen gauza, ikusi du nola jolastu izan duten gurekin. Gero, jaso dugun elkartasunaren aldetik, Euskal Herritik izugarriak. Baina mugitu izan gara baita ere Katalunian, egon gara baita ere jardunaldik, errepresioaren kontrako jardunaldietan, hortik lortu ditugu baita ere kontaktuak, eta gaur egun ETV3 eta Katalunia Radion azken 2 astetan baita ere presenten izaten ari gara. Madrildik jasotzen ari garen elkartasuna izugarria baita ere. Orduan, ikusten dugu talde kritikoak dauden lekuetatik ari gara jasotzen, eta gero sarean bolo-bolo dabil gure gaia. Orduan, nik ikusten dut presenteak bai gaudela. Eta elkartasunarena izaten ari da erakustaldi izugarrik. Benetan ez dakigu nola eskertu. Eta arlo ezberdinetako pertsona esanguratsuak ere, zuen alde daude. Bai, garaian, bai hasi ginenean gaiarekin, saiatu ginen pixka bat jasotzen eta arlo desberdinetako pertsonak eta pertsonalitateak bai elkartu ziren, bai lege eta legeen mundutik jaso genuen edo sinatu zen manifiesto bat, baita ere kulturatik eta baita ere beste manifestu bat agertu zen, eta hor bai jaso izan genuen beraien elkartasuna. Eta ikusi genuen nola gure gizartean arlo desberdinetako jendeak gurekin bat egiten zutela. Eta aldarrikatzen zutena izaten zen bereziki justizia, proporzionaltasuna, eta garaian baita ere oso argi eta hau ere ahaztu zitzaidala inozentzia presuntzioak hori ez dugu inoiz ahaztu behar, eta kasu honekin pasada gainetik. Eta gero baita ere esaten genuen garaian epaile naturalaren eskubidea. Hori ez da bermatu, horregatik audientzia nazionalean egongo dira, edo izango da gure epaiketa, baina beti izan dugu hori justiziaren printzipioak aldarrikatu genituenak, eta horregatik erraza izan da jendeak demokrata baldin bazara, dira printzipio batzuk bete behar dituzula bai ala bai. Epaiketaren data badaukagu, ez? Apirilean izango da. Eta, zer da leporatzen zaiena? Zenbat urte eta zer zigorra eta zer leporatzen zaie? Epaiketa hasiko da apirilearen 16an. Leporatzen dietena da delito de terrorismo eta baita ere amenazas. Orduan badago banatuta, badaude gartzelan daudenak, badaude 2 pertsonak 50 urteko eskaerarekin, eta pertsona bat oian 62. Zergaitik 62, oiani leporatu dizkiote. Adur eta jokin leporatzen dizkiotenak, delito de terrorismo bider 4 pertsonak daudelako, eta oiani baita ere amenazas terroristas, beste delito bat, 62 urte. Eta gero, kanpoan badaude beste 5 pertsonak, leporatzen dizkietenak 4 pertsonei delito de terrorismo, horiek daude 50 urteko eskaerarekin, eta pertsona bat, Ainara, 12 urteko eskaerarekin, berak ere amenazas terroristas. Eta espetxeratutak daudenak, nun daude? Baita ere pixka bat, bai komentatzea, gartzelan daudenak eta kanpoan daudenak egoera berdinean daude. Egoera berdinean esaten dute eskaera berdinekin, eta hor ematen da inkongruentzia izugarrik. Ze barruan daudenak eskaera horiekin, daude egoera berdinean eta zergaitik batzuk barruan eta beste batzuk kanpoan. Gu etengabe ari gara eskatzen beraien askatasuna, eta argumentazio desberdinekin esan digute ezetz. Lehenengoa zen, bazegoela arriskua alde egiteko. Kanpoan daudenak
egoera berdinean daude eta ez dira joan. Gainera, hori bermatzen da sinadurekin. Gero leporatu ziguten baita ere bazegola aukera edo arriskuak, frogak deseusteko edo desagertarazteko. Instrukzioa amaituta dago, orduan hori ezinezkoa da. Baita ere bazegoen beste aitzaki bat nun esaten zen bazegola probabilitate edo aukera berriz delitu hori berriro gertatzeko. Bueno, burua baldin badugu badakigu hori ez dela gertatuko. Orduan, badaude aitzaki eta argumentazio horiek eta ez dago. Eta gero, baita ere, azkeneko momentuan esaten ziguten gertu zegoela epaiketa eta ez zegoela, ez zeukala zentzurik, askatzea gero berriro epaiketara juteko. Baina orain, 5 hilabete egon beharko dira, jarraitu beharko dute gartzelan, epaiketa itxaron arte. 5 hilabete horietan etxean nahi ditugu. Eta hori jarraituko dugu aldarrikatzen. Zeri, ere urrun daude eta nola eramaten duzue hori, zuek eta beraiek? Bai, Jokin dago Estremeran, Oian dago Navalkarneron eta Adur dago Aranjuezen, etxetik 500 kilometrotara. Badago, beraiek daukate regimen FIES, regimen berezi bat terrorismoaren delituarekin lotuta daudelako. Orduan, beraien komunikazio guztiak dauzkate interbenituak, gero eskubide batzuk, adibidez, ikastaroetan edo barneko ekintzetak parte hartzeko eskubide horiek baldintzatutak dauzkate, seguridadeak erabaki beharko du ea onartzen dieten edo ez. Ikasteko aukera orain uneden bitartez onartu diete, baina beti oztopoak jartzen, eta hori da daukaten egoera. Eta gero, badaukate preso komunek badauzkate aukera egiteko 5, ez 10 dei, telefono dei astean, hauek dauzkate 8 eta interbenituak. Eta gero, baita ere dauzkate bai bisak, guk badaukagu biz bat, familiarra eta gero intimoa neska lagunak edo mutilagunak baldin badauzkate. Astero zenbatetan egon alzarete beraiekin? Badaude 10 pertsonak onartuak eta baimena daukatenak, horiek dira lagunak, eta orduan astean behin badaukagu aukera egoteko berarekin, tartean badago kristala, eta gutxienez hitz egiteko bai, baina elkar bezarkatzeko edo elkar sentitzeko hori ez. Eta egoten gara 40 minutu. Bisak dira 2 ordu terdikoak. Eta gero ara joatea ez, arriskua, dirua, denbora? Orain buruan ez daukat zenbat diru gastatu dugun ja, baina da izugarri gastua handia. Gero baita ere da denbora, astean zehar gaude lan egiten, gero berriz ere bidaiak egin, nekea, denbora, horrek ekartzen du bere arriskua, eta adibidez guk ekainean gure familiak istripua bizi izan genuen. Eskerrak izan zirela kalte materialak, baina serioak ere. Baina, hor nire aita eta nire ama, nire gurasoak joaten ziren, dira ja adinduak, 80 urteko aitona eta monak joaten zirela pozik eta bere hilobarekin egoteko eta bueltatzean susto galanta. Orduan, arrisku horrekin, hemen Euskal Herrian askotan hitz egin dugu dispersioa eta urruntzeak zer suposatzen duen, eta gure kasuan, orain gure bizitzan badakigu zer den hori. Askotan esaten dugu hemen bertan kartzelatuak egon behar baziren, badaukagu gu Altsasuan bizitzen, badaukagu. 50 kilometrotara ditugu Altsasukoak, Iruñeko kartzela, Gasteizko kartzela, Martutene eta 63 kilometrotara Basaurikoak. Baditugu 5 kartzelak inguruan eta zergaitik Navalkarneron, zergaitik Estremeran eta zergaitik Aranjuezen. Argi dago, hori dago pentsatua baitaren min gehiago sortzeko.
Da, guk mendekoaren gaia ari gara bizitzen, ze ikusten dugu zergaitik mantentzen dute Gartzelan, zergaitik mantentzen dute urrunt, zergaitik daudean. Adibidez, Adurren kasuan, maiatza ekainaldean egon zen martxa bat, elkartasuna adierazteko martxa bat, herritik atera zen, joan ziren gaztetxoak eta jende nahikotxo. Eta Adur bere leihotik atera zen kamiseta bat, Altsasukoak azkenen kamisetak, eta esan ziren eskerrik asko. Eskertzeagatik Gartzelan jarri zioten zigorra. Egon zen isolamenduan 2 aste. Eta gero hortik etorri zen urruntzea eta beraiek banantzeak. Orain dela 2 aste, epaileak guk errekurtsoa aurkeztu genuen, eta epaileak esan diguna izan da, ez eukala zentzurik olako zigorra jartzea, eta jartzekotan bakarrik aipamen bat, edo amonestazion bat, baina ja hori ordainduta dauka. Orduan, ari gara ikusten bai arbitraritateak eta bai mendekuaren gaia. Gurekin, eta guk beti esaten dugu, mendekuarekin ez da lortzen justizia. Mendekuaren justizia sortzen du mina. Nola eramaten dute beraiek? Beraiek egon dira gora berekin ere, hasierakoa oso gogorra izan zen beraientzat, ez zuten ulertzen nola egon ziteken hor, bapatean beraiek Gartzelaren munduan, Gartzelaren harremanetan, mundu bat beraientzat oso gogorra eta latza. Tokatu zitzaien baita ere beraien burua babestea eta kokatzea, eta gero poliki egonkortzen joan zen gauzak, eta beraiek ere babestuagoak, baina beti adibidez fiskaliaren eskaerarena oso gogorra izan zen, oso. Ez zuten ulertzen. Ni gogoratzen naiz deitu zidala Adurrek, eta zeberak telebistan ikusi zuen, eta negarrez. Zuen ulertzen, oso gogorra. Adibidez, Gorenak erabaki zuenean baita ere audientzia bazegoen Nafarroko audientziak eskatzen zuen kasua berarentzat, eta Nafarroko audientziak ez zuen ikusten terrorismoaren gaia zenik. Orduan, Nafarroko audientziak eskatzen zuenean berarentzat eta audientzia nazionalak beraientzat, hor Gorenak erabaki behar zuen nori eman. Kompetentzian traba zegoelako. Eta guk espero genuen, jende guztiak espero zuen esatea, hemen ja etorriko da zentzuak eta Gorenak gauzak bere lekuan jarriko ditu. Eta Gorenak esan zuen audientzia nazionalera eraman behar zela, eta hori ere izan zen momentu oso latza. Uda izan da gogorra bero handia pasat dutelako, baita ere ez ekitelako epaiketa noiz izango zen, eta orain, ailegatu da epaiketaren data, alde batetik oso ondo eta poza, baina beste aldetik orain ikusten dugu ikusita ere bai testiguak, bai frogak izan dugu orain aukera hori aurkezteko, eta atzera bota dizkigute asko. Orduan, defentsarako bermeri gabe, orain epaiketa agertu daukagu, eta orain gaude beldurrez. Errespetua handia ematen digu, baina baita ere gogoratu behar dugu beldurrak ez gaitula blokeatuko eta geldirik utziko. Gu onartzen dugu beldur gaudela, baina baita ere esaten dugu gure kasua dela justiziaren kasuak, eta jarraitu behar dugu leku guztietan, eta ikusiko dugu zer gertatuko den audientzia nazionalean, baina buruan badaukagu hor dagoela Gorena, eta buruan daukagu Estrasburgo ere Europan dagoela. Orduan horrela gaude. Beste herrialdetako kazetariak ere zuekin harremanetan jarri dira, ez? Azken egun hauetan ikusten ari gara, ez dakit, lehen esan dut hori, Kataluniako gaiarekin lamela hor egotean, eta bapatean Katalunia esnatu da jendeak, eta Kataluniara jundako edo kazetariak ikusi dute
konparaketa hori eta ezagutu dute gure kasuak, ari gara jasotzen, bai Italiatik, Britainia handiko kazetariek, Suizatik, Suediatik, orduan guk argi dugu sozializatu eta internazional mailan zabaldu behar dugula gure gaia. Ikusteko, Estatu Espainolean zenolako justizia ematen den. Zenolako justizia, zenolako injustizia. Eta interesa dago, ja beraien gana jo gabe, beraiek jotzen dute zuen gana. Bai. Ba, ea, zer gertatzen den, ez? Bueno, hori, ez duzue txiko, jendearen babesa ere hor dago. Bai, jendearen elkartasuna eta babesa gabe argi dugu ez ginakela egongo gauden lekun. Jendeak ematen digu indarra, jendeak konpartitzen digu eta ematen digu beraien maitasuna izugarri izaten ari da, hortan ere ikasten ari gara. Empatia, elkartasuna, nik askotan ere buruari galdetzen diotean, nik olako egoeretan gauza bera egingo nuken. Benetan, izaten ari da jendearen erakustaldik izugarrik. Eta hori ere, esateko zen olako herria dugun, eta zenbat jende jatorra zintzoa dugun. Hori ere. Eta ikasteko jendeak batu behar dela. Elkartzen bagara lortzen ditugu gauzak. Egoera individual batean eta norberak beretzean geratzen ez da lortzen. Eta hemen hau ikasten ari gara. Elkartutak, denok batera eta denok ideia finkoarekin. Eta adibidez, ikusten dugu igandean izan genula manifestazioa eta baita ere handia izan zen, ez genuen espero horren beste jenderik egongo zenik, baina buruan dugu beharko dugula indar hori erakutsi beharko dugula berriro. Eta epaiketa gerturatuko denean berriz ere pentsatzen dugu Iruñan manifestazio eta mobilizazio handi bat egin beharko dugula. Erakusteko estatuari badagoela herri bat eta Nafarroa, Altsasun, Nafarroa eta gainera ziur gaude baita ere estatuko beste herrialdetatik etorriko dela jendeak erakusteko ez dugula onartzen olako injustiziak. Bai, desoreka handia dagoela eta bai. Ba, eskerrik asko, Isabel. Zuei, aukera emateagatik zabaltzeko. Bai, hori, animo. Mila esker.